pentzeak asfaltoz eta hilerriak loretan. Udan baino gutxiago sinesten alduzue udaberrietan. Wow, lako, olerki txaloturik. Urrengoa, Ainhoa eta Isakek olerkiei, musika edo kantak bihurtu zituzten olerkik, eta hau da prostituzioa idatzitako bat. Barra ertza jo dut begizkazte, bat datorkit berriz diruz, betea baitu moltsa. Ene gorputza erosiko du lotxaraziko nauten bi ordu, bizi beharra dut bizi modu. Ezpain lerdetsuak nigan, bular artera segidan, bi eskuren arramazka, antzezten den arrakasta, da ematen diran nazka. Zenbat mamu beste, aukerarik banuen naiz besteen menekoa. Oihu bat eros daitekeena, hau ez da izan nahiko nukena, baina danitaz nahi dutena. Familia gozez nintzen, horregatik hasi nintzen. Naizta goizero nahi dudan etxi, nola joango naiz iesi, ni gabe ezin badute bizi. Aterako naiz, hemendik garaiz. Aterako naiz, barkaidazue, ere gorputza, barkaidazue, objektu nahi da nire gorputza, barkaidazue, bortxatu daitekeen gorputza. Zaurituen izuez. Aiztoz zulatzen dituzte zuen izaiteak, ezinez zeharka. Izaiteak zigorturiko izaera zaurituak. Zu aurren izerdiak bizkarreratzean, izan zirenen intziriak daramatzazu. Gorputz izter ertzetan zenbakitua, ziloak zor bazenitu bezala. Ziurgabe bizizara, azal azpiko geruza zornetsuak ezkutuan.
Zapalkuntzak azkenduko dituzuen ziurtasunak dantzatzen du zure poza zorionez. Bazterrean zain ez dauzkazun bortxatzaien ganako izuak usatzen dituzunean. Gai aldaketa, urrengo olerkia da gehi hori. Orain arte minetik egon gara, baina min pertsonal hori eta askotan eragiten dizkiguten okerreko mekanismo horiek, ez? Hori, min ematen digutenean guk ere min hori eragin nahi izatea, zeda. Soldadu erratua. Nork ez du gorputzean, barneran zauritzen duen arantzarik. Maiz, ohartu izan naiz, ene barneko arantzak atera eta ehortzi beharrean, ni euren bizkarrean hiltzatzen ditudala. Kanporanzko geziz josita nago. Sufrituaren ordain, betiereko orbain, nere odol isuriak nor zaurituko zain. Noizbait, arkua ezker eskuan hartua, ene bizkarreko arantza bat atera eta gezi moduan jaurtiko dut zuganaino. Ea zauritzen zaituen ene mina sentitzeraino. Erasoa eta defentsa nahastu dituen soldadu erratuani. Arkua eraiki dut, ezkutua beharrean. Urrengoa da, hori, pixka bat gogoeta bat zerk ematen digun edo nork ematen digun eta nork kendu, eta guk nori eman nahiko genioken eta nori ez. Orduan pixkat, hori. Hainbeste garai izateko gai, zer daukat orai, dena da galgai, ez dut bizi nahi, noiz kenduko zai. Botakoen nauten etxerik, ez lanik ez dut, askidirurik. Ez dakit libratzerik izanen dudan kartzelatik. Ez dut uste errepresiorik gabeko gerorik, ez beldurrik gabeko egunik ezagutuko dudanik. Besoak beti besten meneko, sorbaldak lurrera erortzeko, hipoteka bat defendatzeko, lana enpresaria zaintzeko. Besoak lagun beharruneko, sorbaldak eusten ez erortzeko, gure etxeak defendatzeko, lana ingurukoak zaintzeko. Kenduko dit eta norkenan, nori kendu nahi diotrik, eta nori eman. Perfekzio faltsuen kondena, diru lehiara gonbidapena, hau alda eraiki dudan almena, bankuek kenduko didatena. Indarra amesgaiak emena, parte izateko gonbidapena, hau da eraiki dudan ahalmena, inoiz kenduko ez didatena. Nor kenduko dit eta nork eman, nori kendu nahi diot nik, eta nori eman. Kenduko dit eta nork eman, nori kendu nahi diot nik, eta nori eman. Urrengo ez dakit batuko zaten, baina iparraldean nahiko garai mugituak izan ziren erretreten erreforma
garaia zen eta mani desente zeuden garai bat, eta momentu hortan justo Frantzian hil zuten gazte bat poliziak tiroz, Nael gazte bat, eta hurrengo gauetan eta egunetan eta egon ziren liskarrak eta gazte pila bat kalean eta hola, eta pixkat egoera hortan idatzitakoa. Frantziak su hartu du, suziriak karriketan, kontainer irauliak, auto erreak, komisaldegiak ketan, ebasketa kolektiboak. Gazte hilinduten Nael, eta ire adinkideak hartu dizkitek kaleak. Frantses baloreen aurka daudela, erranen diate, baina ez dituka miseria eta zapalkuntzaren aurka altxa. Manifestaldiak izan ziren lehenago anitzek erreforma kentzea nahi ziaten. Baina deus gutxi egin zezaketek sindikatuek. Agian baekian hori, agian gutxi inportazian. Ire egunerokoan bizi dituen eraso etengabeak, diru eza, familiaren ezinak. Zuentzat ez zuan lehen ere erretretarik existitu. Gorrotu dituen politikari profesionalak. Euren morroi poliziak hilau, tiroz, olaxe, kontrol batean. Kolaboratzea errefusatu duela, erranen diate. Berdin du, tiroz hilaute, segundo bakarrean. Milaka gaztek jarri ditek Frantzia sutan. Ez dituk militanteak, atxilotzen dizkiate gauero, baina ausartak dituk. Gizarte honen ordena errena ditek. Ez dago hemen. Baina ire hilerrian utzi nahi diat idatzia garrantzitsua izela eta eskerrak hiri. Ea lortzen diagun garretatik zutabe hobeak altxatzen. Aspaldi idatzitako, baina azken aldietan irakurtzen dana palestinarrak gogoan, eta justo errezitalia eta gero elkartasun argazkia dago palestinaren alde, eta horixe. Orduan, horiek gogoan. Hil ziren. Eta ez genuen ez zer egin. Zer egin genezaken bada. Haien gandik 5.000 kilometrotara, gobernuan kerra huenpean. Joan gintezken, arma eskuan harturik haiekin borrokatzera. Okupa genitzaken gobernantza leku guztiak, eta gau eta egun hiltzen zituzten bitartean gu bertan bizi. Atxilotuak bukatuko genukeen, baina atxilo egon gintezken haiek hiltzen ziren bitartean. Hitz egin genezaken, hurbiltzen zitzaigun edonerekin haietaz, etengabe haietaz, mundu oso haietaz baizik mintzatuko etzen arte. Elkarretaratze batzuk egitea zen erresena, kartelak eta pankartak kalean. Baina bereziki txio asko idatzi ziren. Hil ziren. Eta ezkinen joan armak harturik haien ondora. Hemen lan egin behar genuela uste genuelako. Luxemburgo irakurtzen genbiltzan, haiek hiltzen ziren bitartean. Eta haienak utseginen balu, gure errua litzakela ulertu genuen. Europako iraultza eza, ekialdekoen kondena. Mundu mailakoari mailan munduko erantzun behar. Lanean jarraitu genuen antolatzen, baina hil ziren. Lore gorri bat paparrean, iraultza irria soinean. Eta ea gu ere hiltzen garen, egin behar genuela uste genuena, egiten ari ginela. Orain kanta bat, testa ereduaz, jai ereduaz orduan, oso aproposa. Gaztetxeko argitan lagunen berdira, kontzertu hasi da. Ozer lastuen oiu begien dirdira, dantzak ardezala kantuen segira, mundu goibeluni leiotik
ez da baidan zutzusten neurria. Arte ez garenaz ez gaitezke fida, seigarren tragoan alkoholari tira. Nola izan ikusgai edo nola liga, mundu goibeluni leiotik begira. Astero untara mugatuko aldira. Atzoko indarrak desagertu dira, nork irabazi du Partida besondo soil bat litzake, gazteen satira. Batzuk kontastro beste ez balira, mundu goibeluni leiotik begira. Astero untara gatuko aldira, mundu goibeluni leiotik begira. Astero untara gatuko aldira. Hurrengoa olerki bat da, eta hontaz pentsatzeko batuko zatela, baina Patxi Ruiz euskal presoak egin zuen gose eta egarri greba oso luze bat, eta, luze eguna berezki egarri greba zelako, eta 11. egunean idatzitako olerkia da. Eta hori, gontziren elkartasunez, hori, gazte batzuk ere gose grebak egiten, eta horretaz. Udaberria etor dadinean, hilda bazaude. Zure haziz loratuko dira larrosak. Udaberri berdeura deitoratu dutenen artetik altxatzearen gogorrak zauritu zizun azal gorritan. Zure heriotzak garrantziarik baduela pentsatzean, zu aurrari zara usten ur eta haragiz gorputza. Odolusten plazerrez ikusiko zintuzketenen atzaparretatik ies. Udaberria, ostiraleko dela jakinen bazenu, pozik hilko zinateke. Baina bakearen sasoia hau bada, noiz letorke, borrokaren sasoirik ez bada. Dena erreala izateak eta dena agerian egoteak estutzen dizkigu gazteo izainak. Ondoan ez dauzkagun gurasoen simurretan ez baitatza udaberririk. Baina zure biziagatik jarraituko dugu, goseari eusten. Izango dena, izan dadinean, izango bada. Bueno, urrengoa olerki bat da, ez dakit irakurrita daukazuen Koldo Izagirreren balizko erroten erresuman, baina
bueno, olerki liburu hori berri irakurri eta gero idatzitako olerki bat euskararen inguruan. Beleak eta usoak. Arbasoen izanak eletan hartu genituen, arbeletan etzen aski. Eta beleetan dago orain mintzoa, ondarretan. Suntsitu diguten ororen, oroimen urmea, errotarrian karrakaka. Usoak ekarri dizkiote, edertzeko baketu. Lumatu egin dute gure mintzo zaharra. Bizimodua aldatu zaigu. Alegiazko ibaiek ezin, ondarraren aurka, olatuek hain gogor lehertzen dutenean. Isurian ez du bere buruaz beste egin, baina balizko baldintzetan ezin bizi. Zerbaitan eroale behar du, ez museoko, mundu ederrerantz egaldaka. Tuneletan aztamuka, banderari gabe, nola izan zubi? Urrengoa, hori da, berriz imaginazio ariketa bat egiteko, baina hola, hiri bateko gau batean laku bati begira, bai? Imaginatu pertsona bat. Eta gogoeta bat, gaurrengo izarretaz eta hori, hitzarrik. Gauzak ez diren bezala izatearen amets eder. Zu gabe, nola bizi hemen? Hiri erdiko laku, zer diostazu? Apoak korroka, kale argiak uretan, ez kaude bakarrik. Harri bat bota dut putzura, lehenkusu txikien modura. Vive la commune! Oihartzuna atzetik. Izeba Rosaren zipriztinak bisaian. Errusiako aitonak erakutsi zentzuan hartu dute abia da uharriek. Traberisko osabaren isla uretan orain, edatze zirkulu formak. Parkeko jonki zarrari, maitale pare desesperatuari, zakur zaintzailei begiak liskatu diet. Urislak diz-diz. Zuei esker, balukete izarrik kutsadura luminikoaren garaian jaiotakoek. Eguratsa borborka. Garaiaz bestalde miretsitako ilargi gorririk esnatuko ote da hemen. Existituko balitza, ez irudi zeruti argisa, lurrean eraikitakoaren isla bailitzan. Behelaino artetik bidea egiten ikasi. Gu ez gara zeruan biziko, zerua gure baitan sentituko dugu. Rengoa kanta bat da, olerki musikatu kantatu bat, eta da konfinamenduan idatzitakoa, beldurrari. Zenbat izotzor kanpoan, dardarka dabil jendea, leiotik sota dardarak, elurra eragiten du, oraindik eta hotzago, hotzago eta hotzago, zenbat izotzor kanpoan. Zenbat izotzor kanpoan, eta batzuk iesitxu, etxean giltzapeturik, erosoa delakoan, kortinak etxirik, ikusi nahi ez baino, zenbat izotzor kanpoan.
zenbat izotzor kanpoan, lore izan daitekena, ausarta behar da gero, goizaldean eskutsik, pentseko izotz artetik, belarrari leku egiteko. Hor dago azpian, loren kabia, zenbat izotz hor kanpoan, lore izan daitekena. Hor dago azpian, loren kabia, zenbat izotz hor kanpoan, lore izan daitekena. Bueno, bukatze aldera pixkat hori baikortasun hori transmititu nahian edo. Bueno, bi olerki. Zer eginen dugu? Gauaren aurpegi zurbila, munduko bazter guztietara, abaildu denean. Langileek hotza dute, kale izkinan zai, menpe lanaren gurpila, onenean, ogi apur batzuk, kateak birsortzeko lain. Lehengo munduaren fosila saldu zuten, ikuskizunaren ordain, gizena gizen zedila, gure begien bekain. Aukerak ez zeuden mila, nahita ez hartu behar genuen gure gain, abiatzea bila. Eta han agertu zaigu, hortzia urratuz zaharrean lirain, biharko ederraren aieru mila. Eguzki izpi goxoa, azal biluzian, txalupa bat, kulunkagai, beldurren, urjauzian. Lore goiztiarra zara, ametsen askazian, zaindu nahi dugun soslaia, inertzien oasian. Kanta hau da, orain dela 30 urte, gure aitekindakoak, bai. Hori, pixkat, munduko populu zapalduen inguruko bertso batzuk dira, pila bat ziren eta batzuk bakarrik kantatuko ditugu, baina hori, guk batea ulertzen ditugulako populu zapalduen askatasuna eta hori, askatasun unibertsal baten proiektu. Munduaren azokan abereak nila, badago arrangura eta iskan bila. Ertzean somatu dut airamen isila, gaizokatan isarra jauzik arabila. Harrapaturakoten oianaren bila. Txileko gara
langileak karrikan bizia eskaini, borroka baliosa iduriz daudeni, baina ezin bihotza horretan ipini, ozeano ertzeko Maputxean izni. Amerika handia eta modernoa, abere anitz biltzen duen arranoa, elefantastoa eta tximinoa, ni guztien artean zure sekanoa, penak mozkorturiko katagorriñoa. Nikaragua aldean iraultzaile ziren, gatazkaren arian aintzinatu ginen, nahi ginuen oro ez dugu ediren, berriro huts berdina ez dugu eginen, oian hartan musarrak miskitoa ziren. Ez dut pentsatu nahi mundua hotzean, aurra gertzen bainiz berasekazean, basoaren erdian, lurraren ertzean, urtsintxa bat somatzen dudan bakoitzean, amets bat loratzen da ene bihotzean, basoaren erdian, lurraren ertzean, urtsintxa bat somatzen dudan bakoitzean, amets bat loratzen da ene bihotzean. Zu gaineko urariso, utzi diozu gogoari eramaten, forma zaraindi, ea bada zer dakarren, murgildu zara. Itxasontzi bat urna hasian, haren ziabogetan hainbeste gogor helduak arraunari, badabiltza aleginean. Irrika darie, betazaletan.
irekita dauzkate, bihotzak bezalaxe. Blai, itxasontzi bete indar uain artetik, ondorantzko inertziari desafioka, itxasertz aberatserantz itxasoa antzaldatuz. Joan doan txalupan, izanen da beti leku bat zuretzat. Gider lerden iraganekoaren karraska dario, lurrunari. Helduleku berri bat daukazu, orainean. Hori, bukatzeko bi kanta. Bat, zorionari idatzitako olerki bat da, hori. Askotan saltzen digute zoriona ez dakit, zorion perfektua nola lortu daiteken eta, bueno, pixkat guk nola bizi dugun hori, guretzako zerte. Zoriontasuna izpi bat marraztea da, gauaren ekialdean. Besteen minena saldura, riparen erdialdean. Altxatzeko indar bihurtzea da, zoriontasuna, esklabuen altaldea. Erantzun baten mentura, izaldiaren galdean, zoriontsu izatea da. Ura borgotzu taldea, agu dago gorkalea. Bezala aurreko area, zer da erosotasuna, zorionaren aldea. Bueno, bukatzeko aurrekoen gandik hartutako hitzak hurrengoei emateko daukagunez. Ez nau izutzen egur bilak, udabeteko beroan, akidalako ezin bizia, dela orain hau geroan. Nola baitezko kate geldian, unez uneko lerroan,
Ia presen dagoelako ordena honen erroa. Ez nau beldurtzen egun sentian, ez jakinaren aitortzak, orain baitaude bizirik gabe, zapalduaren hilotzak. Eguzki eder joan guztien, argia baitu bihotzak, eta zen zuen mila erregai, iraganaren oroitzak. Ez naularritzen azken orduan, arnasa galdu beharrak, bide sumeta esituatan, amildegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, mastietan haien zarrak, orain arrazoiturik, beste batzuen biharrak. Ardo berriak onduko ditu, mastietan